Enara, Garazi... Ui, kaixo! Ainhoa naiz, Gaztea Irratikoa. Aste honetako atala gustatu zaizue? Kantuak ezagutuko ditugu, ala? Errepasatu ditzagun. 1, 2, 3, 4, goazen! Ai, ze momentu politia eman diguten Eneko eta Eiderrek aste honetako atalean. Ezin elkarrekin bakarrik egoteko denbora aurkitu, baina azkenean nolapait lortu dute. Ikusi. Zorionekoak, bordetako ametsen kurtsa irekiak. Zeinen ederra izango den... Jo, ze politia aste honetako ataleko abestia, ezta? Jatorrizko abestia Zetak taldearena da. Zetak Peio reparatzen proiektu berria da, bendetan ezagutu genuen Peioren proiektu berria. Eta kantu hau justu, konfinamendu garaian egindako abestia da. Eta pentsa ze arrakastatsua izan den, aurten Gaztea sarietan konfinamenduan ateratako abestirik eta klipik onenari saria eraman duela. Eta klipa ere, benetan arrakastatsua, izan ere Peiok bere zalei eskatu zien, kantu honekin lotutako bideoak bidaltzeko. Eta Instagramen 9.900 eta 33 bideo jaso zituen. Eta azkenean klipa horrela gelditu zen. Eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, usu bat arrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenen. Ze sustoa izan dugun aste honetan Igor, Zuri eta Kristinarekin. Eskerrak dena susto batean geratu den. Eta Igor nola hartu dute? Brindis batekin. Gora kopak! Azkenean haze festa egin duten, Gauzak ospatu egin behar direlako. Gora kopak abesti hau Gatibu taldearena da, eta Gatibu aurten ere ospakizunetan dabil. Gazteak 30 urte egin ditu, Gatibuk aurten 20. Eta horregatik, Bixotzetik kantua ezagutu dugu. Por cierto, datorren astean Gatibuk disko berria kaleratuko du, eta abesti hori bera diskoan ere entzungo dugu. Ze maila altuko bitalde izan ditugun atal honetan, Alde batetik Zetak eta bestetik Gatibu. Datorren astean kantu gehiago izango ditugu, baina bitartean zergaitik ez dituzue zuen playlistak osatzen, gustokoenak dituzuen abestiekin hartu eta egin. Datorren astera arte, aio! Gaztea